Historian zehar, ugariak izan dira itsasoaren eta euskaldunen arteko harreman zuzenari dagozkion erreferentziak. Hauen bitartez, garbi ikus daiteke zeinen indartsu eta berezia izan den gure arbasoen bizimodua, nortasuna eta erakutsitako kemena. Gaur egun oraindik ere, itsasoaren gana hurbiltzen gaituzten kontakizunak aditzeko aukera paregabea badugu, nortzuk izan garen eta gaur egun nortzuk garen gogorarazten digutenak. Historia hauek dira hain zuzen ere, memoria bizirik mantentzen dutenak eta gure itsasgizonaien jakinduria zenbatekoa izan den erakusten digutenak. Arrantzale hauen oroitzapenetatik, gure itsasondasunaren balio handiko zati bat jaso nahi izan dugu, gerora begira erreferente paregabea izan daitekeelakoan eta hurrengo belaunaldiari oso baliagarri gertatuko zaiolakoan. Arrantzan hasi nintzen, 1952an, nire gurasoak euken itsasontzi bat, da han Bajuran hasi nintzen. Ordune kosta guztien etxen zan modure Bajuran. Hio nintzen, 52tik soldau jun arte. 56an jun nintzen, da gero 58an etorri nintzen soldautzatik, gurasoak hemen txalopa bat itsasontzi bat eta jun ginen Huelva. Huelva nahan ebili ginen arrastan, Bajuran ez, arrastan baino. Han hasi ginen, Huelvako kostan, Portugalko kostan, da horre ebili ginen, da gero jun ginen Marrokozea. Marrokoztik gero txalopak iduotan mabi amalauan, txalopa askoen jegoazen kongeladorak, da jun ginen Senegalea, Dakarrea. Gero batxebe ebili nintzen, cefalopodotan, txibixe, olabarru, horretan ebilintxean pare bat urte, da gero jun ginen Angola. Bueno, arrantzan hasi nintzen 16 urteaz, Bajuran. Hemen ondarrun beste ertenbide gizoan, beste biharretxeko beste fabrikak gero zeuan da danok, betxosun 16 urteaz itxuza danok, 16 urteaz Bajuran hasi ginen danok, gizenak hasi ginen. Bajuran soldautza arte. Soldautza 20 urte arte Bajuran ebile nintzen. Da gero handik etorritz Estuizia altura eta gero Arrastin. Arrastin hemen ninoan 5 urte. 5 urte, eta gero hemendik estazten kanpa juteko eta Sudafrika jo nintzen zuritxa arrantza. Nezuan salopan dizietan Sudafrika eta Sudafrika Malvinas da hor txibilinaz nire bizia guzti, gizena, okirotena. Afrikan sekula etorri barik eguazan, ez gikizen enun zari nonputa bigendun bez, emo eskune portunan eskualdun batzuk esplikazio txiki bat, da jagen nirean, da zauzkun lekura kabo leben behatzi mila bota genduan, da anatzi ginen geure historia ofizio barrezian, arrein barrizakin, olagarrua, ikusitza enpanagoa ematean da eskapateko gogu gubiertatik. Da gero urtitan hasi ginen, Beruzka, Mauritania eta Senegaleko bueltara eta hortziar, da hortzea batzu edu zen geure 20 urteko beste peska izati handik eta itxasuari herri emoter. Arrantza kontuan, zer aldaketak itzalak izan diraz. Lehenengo barkuak gare zirian, batetik zabalduta, barrutika kondizio txarrak, bestetik jateko kontuen da horretan nahiko eskaz. Da gero, urtikin aurrera, barku ezun zirin, zarratzen, komodo egezio barrutan, da arrantza kontuen aldaketa itzalak izan diraz ikusi diraz. Batetik arrantzako tresnetan, lehenago zirin sari epe, fibra vegetalesku, gero hasi ziren nailonak eta diaboluk, burdinazkuak eta asko kaldatu ziren, da gero baitxabe teknologia, hori izan zen oso importantia arrantza kontuen. Ze leheno, terrano, nik entzutetik nire junitzan leheuk urtitan leheuk urtin berrotan, bostien, ezeguan situazio horik eta jakitzeko modurik, gurmatzan beti,
Así que batzuten ibiltzen ginen, hitzutan, esaten den modura. Gero ja sortu zirian aparato teknologi barriak, loranak, dekak, eta gaur egunin GPS-ak, eta ni neu terrenoan ibilina zena urtitan ze alde ikusti dira zen, arrantzan, segula gugan terrenoan ez dut ikusi tramparik etzen maila kontuen. Atrapate esan arraina, asko botate zen guretara. Ze arrain txikisa, esan komerziala, esan hori. Esan maila txikisa erabiltzi arren. Zan, sartzezalako sarian. Baina gero urtiek aurrera, nik itxine barin irugotamabizen jasi zirin problema hundizirak. Bedak, ero terreno, leku bedata goberno kanadientzak 200.000 gero sartu zen hori legia bankutatik kanpora, eta hori gero eta gitxio, eta gero terreno danotak egun gura 1985an Kanadia esaten da ben lez, hori kolapso bero moguan arraina, desagertu zen makailaua. Ze gaitxi, ez da genik, makailau berena janarizak behikuko dituz igual, amaitzuko zirin beren janarizak beste batzuk arrantzak behelako. Así que nik ez da hori etorkizuna terreno bakua amaitzuta do, hori kondaira, leyenda da. Armadorik esan gaitzu zen zeba, ez etorri hona ondarrura, ze hame huelgiro eta haide bigora zuen, bigoko portura zuen. Bueno, arrun bagetun bigora, baina problema bat eguen. Patrón kosta bezan izan bigon sekula eta nibez. Orduan, plano bat eukagun, da aplanua amaitxute zan Cabo Finisterren. Orduan, hori problemi guan, dezekigun bigora zelan jungo harien. Orduan engen dugan, hoja bat zuri, Patrón kostik ezaban, amentxero horako atlas zarbatoa amentxe, eta amendixerik eta gotza huia zeo zara albu behin. Gure planu gari, ipinu itzun albu behin horako hoja zuri bat ipinu itzun, hane eskalan ipinu itzun latitu eta longitu, egitzun planu dibuja, bertan eskalan, eta gero dekin erreziak, bota utzau zen, goro eta goitxi bera, eta bigoko portuko hori situazio ipini itzun, da angoiez. Joan ginean, eta eguerdi bueltan, behitu gendu katalejo egin koño, anjo, idazi ez dizele zaleik horretxik hortxero zenak. Baita goizen ia horrero, joan ginean da, koño, entradi dale zaleik euse bigokua. Orduan, etorre merkante bat bigotik urteten, kanpora. Hauxe entradia. Hori kanpora bat hor guk opuestan jungo gara. Bera opuestan egitzagun da zartu ginen arrezora. Da gero topa bizan, Puerto Pesquero. Orduan bagoiz goruz, da halako maten behitu genduan da, koño, ando, Puerto Pesquero ardoz, porro batzuk eta horrezi jungo gara. Zartu ginen ara, eta ane guazan armadoriak eta danak eta ane guazan, da bien. Da, zemata erreindakazu eta ikon zen, 500 kaja peskaila eta 400 kaja bari egun, behatziren kaja. Arratzaldinen gora 20 eta atako zu arraina. Egin 20 eta hasi ginen arrainak atatik esperantzan da eurak esan gaitzuz ez. Zuk ikuturi bezain arrainari, ze kollik atako arraineta. Kolli izan bertan etxin da benak biherra, eurak. Hasi ginen,